Bernardo Atxaga asteazun jaio zen 1951. Urtean. Esan beharra dago, jaio zenean Jose izena jarri ziotela eta aita eta amaren deiturak erantzi. Jose Irazu Garmendia da beraz Bernardo Atxaga idazlearen benetako izena. Jose Irazu Garmendiak lehen ikasketak Tolosaldean burutu ondoren, Bilbora jo zuen ekonomia ikasketak egitera. Ikasketak burutu eta gero, urte batzuk eman zituen banketxe batean lanean, kontu eramaile gisa. Lan hori ez zuen oso gustuko eta bat batean, alde batera utzita, hitzen deiari kasu egin eta erabat murgildu zen literaturaren munduan. Bartzelonan filosofiako ikasketak burutu zituen. 25 urte baino ez zituela argitaratu zuen Ziutateaz liburua. Berak dioen bezala, liburu krudela, bizitza den bezalakoa, borrero nagusi ilezkorren gisa. Bertan, hainbat poema aurkitzen ditugu. Esaten digu ere, idazterakoan ikuspuntu naturalista eta zinematografikotik ahalik eta gehien urruntzen saiatu zela. Eta hain zuzen ere horregatik, ez omen zion eman bere historioari espazio edota denbora jakinik. Orain hilko banintz, basamortu jelatuen gorroto isilarekin estutuko lirateke nire hortz singleak. Azken eguna, elitzateke negu bateko beste lore beltza baizik izango. Literatura aldizkari askoren bultzatzailea dugu Atxaga. Denetan aipagarriena dudarik gabe Pots dugu. Pots aldizkariaren sortzaileetako bat izan zen Joseba Sarrionaindia, Jon Juaristi, Ruper Ordorika eta Iturralderekin batera. Hain zuzen ere, Pots aldizkariaren eskutik eman zen argitara Etiopia poema liburua. Berak dioen bezala, artisau moduan eginiko liburua da. Gustatzen zaion euskara erabili duela esaten digu eta ezohiko hitz zenbait enplegatu dituela. Halere, ez du uste hizkuntzaren aldetik eragozpen handirik egongo denik. Esaten du ere, norbaitek gaizki baderitzo, ba hor konpon Mari Anton. Iduri denez, Marcel Schoben poema honek bururatu zizkion Atxagari liburuaren egitura eta titulua. Ofelion eneanaiak eta biok zeharkatuak genituen jadanik Etiopia inguratzen duten area ezberrinezko 9 zirkuluak. Hasierako lan esperimentalak alboratuta, euskal tradizio literarioari heldu dio. Joera berriaren fruitu dira 80. Hamarkadan buruturiko kontakizun gehienak. Gaur egun, euskal idazlerik ospetsu eta irakurriena da Atxaga zalantzarik gabe. Obabakoak, Gizona bere bakardadean, Bi anaia, Sugeak txoriari begiratzen dionean eta hainbat liburu argitaratu ditu. Literaturaren adar guztiak jorratu ditu. Zine eta telebista gidoiak, aurrentzako kontakizunak, irrati eleberriak, hitzaldiak,